Badator korrika 18. Aurten, eman euskara elkarri lelopean, martxoaren 14an Andoainen hasi eta Baionan amaituko da. Korrikak, euskara ikasten ari diren milaka eta milaka pertsona omendu nahi ditu. Eta guk ere noski, Orokiter eskolan baditugu euskara ikasten ari diren hainbat eta hainbat guraso. Ez omentzea Zarautzen jaiotako, ez da? Ez, getxon jaio nintzen. Ez, ni Oskorriren Euskaldun berri baladak esaten duen bezala, Barakaldokoa naiz eta. Ni Hernanin jaio nintzen. Ni Donostian jaio nintzen, duela ja espaldi, 44 urte. Eta Zarautzea etorri nintzen, duela 18 urte edo. Noiz hasi zinean euskara ikasten? Euskara ikasten duela 6-7 urte hasi nintzen. Gaztetan, asko, orain dela, agian 20 urte, gaztetan. 10 urterekin edo 12 urterekin hasi nintzen, euskaltegi batian ikastaro berezi batzuk egiten. Hori ja, astuta daukat, ja. Ez dakit zenbat urte egon nintzen. Ez gertatzen da, euskara eguneroko erabiltzen ez baduzu, euskara edozein hizkuntza ez da, ikasitakoa askar baina askarragoa gazten da. Eta orduan oso garrantzitsua da erabiltzea. Izan aldu euskara ikasteak eraginik zure bizitzan? Edo zerbaitetan hobetu da euskara ikasi dezunetik zure bizitza? Bueno, ni ona bizitzera etorri nintzenean, nire aiako harakinaren aurrean, besoa, lepoa, hanka, hoi askorik besterik ez nintzen eskatzeko gai. Eta gero egun menu aldatu dugu. Asko egin dugu, ez da? Asko aldatua. Alde batetik, esan bezala, hain Zarautzen gehienetan euskaraz erabiltzen saiatzen naiz, eta lagun gehienekin euskaraz egiten dut. Eta nire semeekin barkatu ere euskaraz egitea, nahizago aberasgarria da. Nik uste dut, momentu honetan, une honetan, haiek euskaraz hobeto egiten duela erdaraz baino. Segun ze kasuetan, baino, nik uste dut hori oso importantea izan da. Gaur egun adibidez nire alabeekin euskaraz hitz egin ahal izatea. Orain konturatu naiz, oso importantea dela, euskaraz, eta ezagutu, jakin behar dudala, eta etxekin behar dudala, orain, eta bueno, gero eta gehiago, gainera euskara zabaldu da, eta hori ezketak egin bazan bai. Egin behar da, egin beharrekoa da. Ze zailtasunekin aurkitu zara euskara ikastean edo, ze izan da zailena euskara ikasteko garaian? Dudik gabe, aditzak. Dudarik gabe. Niretzat batez ere hitz egiteko jarraitasuna, hori asko kostatu. Gainera, lotxatia baldin basea, hori. Normalean lotxagatik ez duzu egiten, eta orduan horrek eragin handia egiten du. Ordu asko eman ditut, baina gustora egin dut. Orduan zaila ez da izan, baina lan asko egin behar izan dit. Aditzak konjugatzea, bai. Hori aditzak konjugatzea netzea, hori.
Euskara ikasi dezula eta aprobetxatzen duzu bikotearekin, etxean, familian, euskaraz hitz egiteko, giro aldatu da? Ba, alabekin, bai, beti, gutxi gora bera beti. Eta gero nire senarrarekin tarteka. Esan bezala, lagunekin batzukin bai, bikoteekin ez, behak ez du euskara enperatzen, jakin pixka bat bai, baina enpezan ez. Eta semeekin batez ere. Beti aldu danean, tartekan eta hori bai, aprobetxatzen dut, bai. Lanean edo kanpoan, dendan, hori bai, aprobetxatzen dut. Gero lagunekin desberdina da. Batzuekin euskeraz, beste batzuekin erderaz, pertsonaren arabera, baina eskolara etortzen naizenean nire hizkuntza euskera da. Hori argi eta garbi. Liburuak, aldizkarik, egunkarik, euskeraz irakurtzeko ohitura badakazu? Eguneroko egunkaria erderaz irakurtzen du azkarrago eta horrela egiteko. Gero libururen bat, eta aldizkariak euskeraz egitea saiatzen naiz, bestela ohitura galtzen da eta oso garrantzitsua da ez galtzea. Gero eta gehiago irakurtzen da gainera, bai. Beti aldizkari bat, aizu, orgia, dolakoa, hitza, berria hori, bai, euskeraz, bai. Gero eta gehiago. Ba, irakurtzeko ia dana erderaz, baina adibidez irratia beti euskera entzuten dut. Telebista erratia eta saiatzen geha hirurok egoten gainean, saiatzen geha euskaraz entzuten, ikusten. Liburuak bai, noski. Gaur egun jarraitzen duzu euskara ikasten? Egunero joeten naiz euskaltegira, aekan, donosti. Eske, hizkuntza bat ikasten ez da, inoiz bukatzen, Eta ze gomendio emango zenioke euskara ikasi nahi duen horri, baina beti hurrengo baterako lagatzen duen horri? Ez usteko biharko, hori. Ez usteko biharko eta ondo pentsatu desatela, eta hori, ez usteko. Gogoak importantea da, hori. Bat ematea ez da erresa, baina argi da hona netzako hazien behar da. Azten espazia ez da inoiz bokatuko eta pixkanaka egin behar da. Anima zaitezte, hemen inguruan beharrezkoa dela eta postasuna handiak emango dizkigula. Dudarik gabe animatzeko, lor daitekela, hori argi dago. Eta gainera euskara gure bizitzan sartu behar dugu. Ez da kanpoko gauza baizik eta gurea da, eta sartu behar dugu eguneroko bizitzan. Azken finean, guk bakoitzak Euskal Herriko puzzle zatitxo bat geha, eta denon artean osatu behar dugu. Orduan egin behar da.